asteburuan Tolosa Sagardoaren topagune bilakatu zen. Triangulo plazan ospatu zen irekiera ekitaldia Sagardoarekin eginiko koktel berezi batzuen laguntzaz. Sagardoaren historia zabala ezkutatzen du Tolosak. 2018 sagardotegi egotera ere iritsi baitzen. Horregatik, sagardotegi hauen kokalekuak ezagutzeko, bisita gidatuak ere antolatu dira asteburuan. Horretaz gain, Batasun Elkarteak 46. sagardo txapelketa ere ospatu zuen. 46 urtea egiten deula, aherrezen buzukatzea, orain hasi berria, baino ezagik, beron egin uste dugu belatxe bukatuko ala sagardo guztia. 20 sagardo zale etorria aurten, 23 arkupe dauzkegu, baina 20 sagardo zale, geho baso salmentak. Aurten berezik, baso berezik ekarri dugu grabatuta, Tolosako distintubo berezi horrekin, da aher zen musaltzeien, da zen mus guztua hartzegu jendea. Sagardokin batea txoixoa eta bakailoa daian doain, da ho. Da, bueno, aher. Da, ze sagardo hile etorri die. Ba, mota desberdinetako Tolosako Tolosaldekok, geho Hernanikok, Martutenekok, denetatik, pixkat, Euskal Herriko benak. Gaur, gauz berezi ez, urtero berdina izatea, berdina izaten dugu, sagardo normalen, sagardo zalek berdinak etortzeie, ja bere leku hartuta aukete, da, bueno, betiko martxan, pixkat, aber, zen muzateatzean. Aste buruntan egarri ezkeak eldituko. Ondo pasako dugu. Ba, nik uste San Juaneko bezperako festa bat dala, da dena doain dala. Hoi da arrakasta. Dena doain, da, bueno, sagardo zale motatz, elkartzei honea, da festa politia izatea. Zuen elkarteak lana hondi egiteu ez, jende asko zaudet hemen lanean. Bai, eta kostatzea ez, erraiti, holako aste burutan gauza asko antolatzei errin, da herriko jendeak ea antolatzen duguna, eta lepo ibiltzea, dena bukatzeko.